Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ongietorriak. Gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengoa Lur soinu sistemako kideekin eta bigarrena David Repara zimako ikertzailearekin. Orain, has gaitezen. Ikusitzagun orain gaurko egunkarietako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroak maskararen erabilera behartuko du, 3 egunetako goraldien ondoren. Horretaz gain, egunkari honek 6 araztegitako hondakinuren 312 laginetan COVID-19 izatzen dabiltzala azpimarratzen du gaurko azalean. Gai aldatuz, hauteskundeei ere eskaintzen die tartea. Emaitzen grafikoak eskaintzen ditu. EAJaren garaipen argia nabarmentzen du eta Urkulluk PSE-rekin errepikatuko duela iragartzen du. Galizian aldiz, Núñez Feijóok jarraikako 2. gehiengo absolutua lortu duela azpimarratzen du, eta horrela fraga berdindu duela aipatzen du. Bestalde, mundua zeharkatu zuen adarkada gogorarazten du. Peter Tasio entzierroan hil zenetik 25 urte pasa baitira. Bukatzeko, Arrasatek osasunan historia egiten duela jasotzen du azal honek. 21. mendeko lehen mailako 3. puntuaziorik onena berdintzen baitu. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, distantzia sozialari eutxiarren Nafarroak maskararen erabilera behartuko duela da. Argazkiaren bidez aldiz, Urkulluk eta Feijóok emaitzak hobetu dituztela jakinarazten du, eta beraz, gobernatzen jarraituko dutela. Gainera, maskarak distantziak eta zaintza handia izan dituzten hauteskundeak izan direla nabarmentzen du egunkari honek. Bestalde, zirkoa ezoiko uda batean ezbeharren kontra borrokatzen dabilela jasotzen du azalak. Eta bukatzeko, futbolean, Raúl Garziak lehen mailan bakeroren errekorra berdintzen duela azpimarratzen du. Gararekin jarraituko dugu. Azal osoa hauteskundei eskaintzen die. Titularrak Urkulluren garaipena eta Euskal Herria Bilduren hazkunde ikusgarria azpimarratzen ditu, parte hartzeak izugarri behera egin duen arren. Gainera, emaitzen grafikoak eskaintzen ditu. Horretaz gain, analisi bat ere eskaintzen du, errekorrezko abstentzio batek Voxi ateak nola irekitzen dizkion aztertzeko. Eta ondoren, probintziaka aztertzen ditu emaitzak. Araban, Euskal Herria Bilduk boto eta aulki bat gehiago eskuratu dituela jasotzen du, EAJ eta PSEek bezala, baina boto jaitsierarekin. Bizkaian, EAJ nagusi dela azpimarratzen du, baina baita 40.000 boto galdu egin dituela ere, 16%. Azkenik, Gipuzkoan EAJaren eta Euskal Herria Bilduren arteko hegemoniagatiko norgehiagoka itzuli dela azpimarratzen du. Bukatzeko, hauteskunde egunaren inguruko kronika ere iragartzen du Garak gaurko azalean. Berriarekin bukatuko dugu. Azal hau ere hauteskundeetan zentratzen da. EAJak eta PSEek gehiengoa lortu dutela azpimarratzen du, abstentzioak markaturiko bozetan. Ondoren, lurraldeka azaltzen ditu emaitzak. Araban, EAJ nagusitu dela jasotzen du, ordezkari bat gehiagorekin. Eta Euskal Herria Bilduk eta PSEek bana irabazi dutela. Bizkaian, EAJak 10 bototik 4 baino gehiago lortu dituela azpimarratzen du. Baita Euskal Herria Bilduk 2 eserleku gehiago dituela orain. Bukatzeko, Gipuzkoan, EAJak irabazi duela jakinarazten du, baina aldea txikitu egin duela Euskal Herria Bilduk, eta 4.000 boto eskasera gelditu dela. Azkenik, Galiziako xuntako hauteskundei ere tartetxoa eskaintzen die, eta Feijóok berriro ere gehiengo osoa lortu duela nabarmentzen du, baita BNG-ren emaitza historikoa ere, 19 parlamentari eskuratuz. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu. Era.eus plataformak familientzako jolasean blai mahai-joko digitala argitaratu du. Era.eus euskaraz ikasten duten 0 eta 12 urte bitarteko haurren gurasoei zuzendutako plataforma da. Bertan, haurrak euskaraz hasi eta hezteko ahaleginean ari diren gurasoei hainbat gomendio eta laguntza ematen zaizkie.
Ildo horretan, era.eusek gurasoen eskura jartzen du online dagoen material ugaria. Horretarako proposamenak bildu eta sailkatu dira, familiendako txukun, eroso eta erabilgarri aurkezturik. Helburu horretan, urrats berri bat eginez, Jolasean Blai mahai joko virtuala argitaratu berri da. Honakoa, onlineko kultur proposamenen hautaketa bat da, oporretarako dinamika bat proposatzen duena. Altxorraren uhartean barrena ibilbide bat egitea. Haurrak bakarrik zein gurasoekin batera aritu daitezke. Koronavirusak eragindako larrialdiaren ondorioz, erak ekimena hartu zuen gurasoei egunero eskaintza ezberdin kalitatezko eta erakargarri bat egiteko. Hala, 2020ko martxoaren 18tik maiatzaren 31ra egunero etxean gozatzeko kultur proposamen bana hautatu zen kulturgileek online eskuragarri jarri duten horietatik. Literatura, musika, jolasak, ikusentzunezkoak, aplikazioak. Jolasean Blai egindako bilketa lanaren ondorioz sortu da, honela kalitatezko kultur proposamen hauek modu erakargarri batean aurkezteko familiari. Dinamika ondorengoa da, egunero edo bi egunean behin, edo egoki ikusten denean, laukitxo bat aurrera egin behar da. Horietako bakoitzean, kultur proposamen bat edo bi daude. Iraupena da bien arteko aldea, proposamen motzak eta luzak baitaude. Bestalde, PDF-a zuribeltzean ere deskarga daiteke eta inprimatu. Egongelan edo sukaldeko mailan jolastu ahal izateko, ibilbidea koloraztatzeko eta abar. Iruñean bestalde, zure konpartsa atera lehiaketako sariak banatu zaizkie hiriko erraldoi eta burua handiekin maitemindutako 9 artistei. Kondestable Jauregian. Aurrei zuzendutako eskulan eta pintura sariketa hori, Iruñeko udalak konfinamenduan abian jarritako ekimenetako bat izan zen. Konfinamenduan aurrek 200 marrazkitik gora aurkeztu zituzten aisia, denbora, sormenez eta modu divertigarrian igarotzeko abiatu zen lehiaketara. Iruñeko udalak zurekin zure etxean lelopean egindako jarduera eta proposamenen barruan. Lan horiek guztiak Instagram sare sozialeko profilen bidez kudeatu ziren, eta argazki galeria batean egon dira ikusgai. Horrez gain, hiriko artxibora eramanen dira laster. Orain, zehazteke dago Iruñeko udalak emanen duen sariaren 2. zatirako data. Aurrek une berezi bat bizi ahal izanen dute haien pertsonaia gogokoekin, eta hala lehiaketari buru emanen zaio konpartsarekin argazkia aterata. Pintura eta eskulan sariketak ez zuen norgehiagokako izaerarik, eta sariak parte hartzen zuten profilen artean zozketa eginez esleitzen ziren. Astez aste 4 astetan. Horrela, profil irabazlearen familia unitateko haur guztiak ziren saridun. Lehiaketak irudi asko utzi dizkigu, kartoizko tutuez edo ebagomaz egindako erraldoiak, jolasteko eraikuntza piezez egindako udaletxeak, plastilinaz edo pixel art teknikaz egindako figurak, kartoi mehean egindako konposizioak, koloreztatzeko zaldikoak, kiliki ebakigarriak, irakiteko pastaz egindako kolaxak eta etxean egindako kukiak apaintzeko konpartsa pertsonaien figurak besteak beste. Hori guztia hiriaren ondare dokumentalaren parte da dagoeneko. Halaber, herritarrek COVID-19ak eragindako konfinamendu garaian zituzten denbora pasen lekukotasuna utziko dute etorkizunerako. Ikusitzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, giro egonkorrarekin eta eguzkitsuarekin dator eguna. Goizean eta egunaren amaieran tarteka behe-hodei batzuk agertuko dira ipar partean, baina ez dute trabandirik egingo eta eguzki giroaz goza ahal izango dugu. Temperaturak behera egingo du eta balio altuenak 23 eta 26 gradu artekoak izango dira. Haizea iparraldetik eta ipar-mendebaldetik sartuko da eta tarteka bizi xamar ibiliko da, bereziki Ebro baiaran. Bihar, asteartean aldaketa txiki batzuk igarriko ditugu. Lainotuago egongo da eta temperatura apur bat jaitsiko da. Hegoaldean, temperaturaren beherakada soilik igarriko dugu, baina eguraldi egonkorrak eta eguzkitsuak jarraipena izango du bertan. Ipar partean berriz, tarteka behe-hodeiak sartuko dira, bereziki goizean goiz eta arratsalde gau partean, eta giroa motelagoa izango da. Egunaren amaieran baliteke euri zipristinak botatzea. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da. Ikusitzagun gaurko eguneko efemerideak. 1954ko uztailaren 13an, Frida Kahlo mexikar pintorea bere autorretratuengatik ospetsua hil zen. Gainera, urte bat beranduago, 1955ko uztailaren 13an, Pampi Ladutxe esku uskako pilotari ohia eta euskal abeslaria jaio zen.
Horretaz gain, gaurkoa bezalako egun batez, 1962an Andoni Ortuzar bizkaitar politikaria, EITB-ko zuzendari nagusi ohia eta Euskadi burubatzarreko lehendakaria jaio zen. Eta azkenik, gaurko egunez, baina 1967an, Tom Simpson ingeles txirrindularia hil zen Frantziako Tourreko Mont Ventoux mendatea igotzen. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Soinu sistemako kideak ditugu hemen gurekin. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo. Alpa, honor. Konta iguzu zer den pixka bat lur soinu sistema. Lur soinu sistema sortu genuen gaztetxoa ginenean, zelako gure pasioa, ez? Kontzertuetan egotea, sonorizatzea, gogoratzen dut nola txikitan beti pentsatzen nuen ni haunditan gustatuko litzaiake egotea hor teknikari bezala, ez? Eta, hasi ginen, elkartu ginen 3 lagun, eta ideiarekin hori, pixkanaka, hasieran ozio edo, ez? Aisialdia zena, azkenean nahi gabe bilakatu zen gure lana. Bai. Eta 10 urte pasa dira. 10 urte, bai. Azkarta, ondo eta pizkanaka ere ez, beti heldugun moduan, pizkanaka Dikastillo herrian kontzertu bat egiten ez, ekipo txikiekin taula, eta dena edukigu buruan joatea pizkanaka ez. Genukagun lanarekin, horrekin joatea pizkanaka egiten. Berez hasi ginen hor, Lizarrako gaztegunean, hartu genituela igual 3 ekipo zure taldearena, jotzen genuen... Nirea eta... Unairekin jotzen genuen elkar talde batean. Gero... Duok batukadan, Gero ere, ni nuen beste talde bat, eta egin genuen hor... Antolatu zen Lizarran lehenengo gazteguna izan zen. Hori da, eta egin genuen hor mix bat. 2010an, ez? Tamarrean, hori da. Bai, 10an, bai. Bai, 2010an, martxoa, hori da. Bai, eta hor ja egin genuen geneukanarekin, ez? Eta atera genuen aurrera, eta hori, ja hortik aurrera gogoratzen dut urte hori gainera izan zela oso polita, geneukan ilusioa zen pila bat. Joaten ginen furgonetan, ez? Eta 3 elkarrekin, eta bai. Eta orain batean ez, COVID-aren egoera honek suposatzen dut aldatuko zituela guztia, plangintza guztia. Bai, joan gara urte guztiak horrela, ez? Pizkanaka igotzen, ez? Urtero, lan gehiagorekin, eta langile eta material gehiagorekin, eta derrepente aurten izan da, como derrepente, jeitsi, ez? Orain planteatzen dugu, hasiko gara berriz, baina orain badaukagu materiala eta esperientzia, no? Ez da zerotik astea bezala, baina, kontzertuei behiratu bai, hasi ginen kontzertu gutxirekin, ez? Agenda urten erori zaigu, printzipioz geneuzkan data guztiak, ez? Bai orkestekin,
bai, ez dakit, herri eta auzotako txosnak, erori dira, baina, bueno, aprobetxatu dugu ere denbora materiala berrizteko, osea, egin dugu hor bajeran lan sakona, eta aprobetxatu dugu ere estudioari buelta bat emateko, osea, eta gaude, bueno, sortu dira ideia berriak, ez dakit, karo, oraindik garatu behar dira, ez? Osea, daude nahiko berde, baina, bueno, sortu dira ideia berri politak, eta, bueno, gaude gehien bat itxoitenea egoera bueltatzen den. Bai, atera ditugu eraman ideia digu asko asmatxera, gainera. egoera hau eraman digu asmatxera, gauz berriak, ohituta, joateako kaletara, dena jendez bete eta kontzertuetara, asmatxera, zartik hori da, lehendabizi moztu dena, eta beranduena helduko dena, masifikazioa, ez? Geldirik behintzat ez zarete. Ez, geldirik ez. Egin dugula, osea, ongara, igual, inoiz baino gehiago, gainera zen eskusa etxetik ateratzeko, ez? Claro. Pues, eske ongara lanean, goize eta arratsalde. Lehen bakarrik, astean zehar egiten genuen bakarrik goiz, eta COVID-arekin goize arratsalde, eta tope, eta bai, buruari eman abertzer egin aldezakegun, igual estremina edo jarri zen horrez, saiatu... Gure artean izan ditugu elkarrizketa pila bat. Eta gero ere, bueno, hemen zitatuko dugu Sergio Liarekin gaudela elkarlanean orain WeFilm, hori, gaudela elkarlanean justo estudioaren gaiaren inguruan. Eta bai, izan ditugu elkarrizketa asko gure artean, zer egin, zer ez egin, itxaron behar dugu, ez dugu itxaron behar. Eta, bueno, orain momentuz itxaroten gaude ere. Baina, justo zuentzat, uda suposatzen dut izango dela garairik potenteena. Bai, hori da. Apiriletik azaro arte, daukagun potentena, ez? Orain San Ferminetan, hori, jaigunean eta konera oinezgunean, herrikon, lesakan ere, genukagun kontzertu asko. Eta orain, hemen elkarrizketa bat egiten, gustora ere, baina aldatu da idei berriak ditugu ere, eta baina saia da, bakarrik instituzionalki daude gauzak antolatzen, eta saia da. Bai, kuriosoa da, justo hori, komentatzen genuen lehen, erori dela, hori jaigunetatik eta gazte asanblada komisioak eta erori dela lana eta orain, osea, daukagun lan gutxi hori dela antolatzen ari direlako udalak eta instituzioak ari dira hor. Eta uste duzu egoera gero normalizatuko dela? Espero dugu. Izan beharko, bai. Bestela hau da, kanbio sozial bat, hostias, que la jendea ez du ezer pintatu behar bestela. Ezin dugu asumitu hau normala bezala, nik uste dut hori da, importantena momentu hauetan. Normalizatzen badugu olako egoera bat, osea, mascarilla, que me estás contando, tío, no? Mascarilla eta olako gauzak eta kontzertuak ez egotea eta jendea ez elkartzea, akabo. Ni uste, gainera, pizka bat evoluzionatu daiteke beste streaming bidezko kontzertuak egitera, baina ni uste jendeak bizi dituen bezala kontzertuak hori ezin dela aldatu, ez? Osea, ni uste dut, bueltatzen direnean betiko kontzertua jendea egongo dela gogotsu, ni uste. Ondan nahiz eta orain agian berrikuntzak egin eta aldaketak ez dira izango ja gelditzeko. Ez, agian gauz batzuk bai, zatik virus hau jakin behar dugu berarekin bizitzen, eta gauzak egin. Baina arraroa da ikustea, tabernak beteta egotea, jende maskari gabe, eta guk antolatzea kontzertu bat, jartzea aurkiak bera distantziakin, arraroa da, ez? Kultura eta musika entzuteko, inbeste gauza eduki behar dituzu protokoloan, baina negozioak eta hola egiteko, manga larga, no? Halako egoerek ere hasergatzen zaituzten nola? Bueno, ikusten dugu nola... Etxeten badugu COVID-ari buruz, pues eske, vamos, aldugu esan edo espekulatu denetarik, ez? Baina gure egoera da, osea, azken finean, movida honengatik,
ezin direla gauza batzuk egin, eta beste batzuk bai, ez, lehen esaten genuna, Hondartzan, zenbat jende bilakatzen da, adibidez orain Lizarran, ez, gora Lizarrakoak, eta Lizarran terrazetan dago, jaietan, baino jende gehiago do, omen esaten zuten, San Ferminak ez direla egin, baina neske, San Ferminak baina aste bat lehenago, jarautan zegoen San Ferminetan baino jende askoz gehiago, ez, en el jue bintxo. Osea, sortatzen dira gauza batzuk ez daukatela inongo zentzurik, ez? Osea, justo orain ere, movida honekin hasi gara proposatzen antolatzailei egitea segurtasun arauak beteko dituen protokolo, ez, moduko produkzioa egiten, eta Lizarran adibidez egon gara ere aulkia jartzen, segurtasun, hori, sarrera eta irteeran hidroalkolarekin, eskularruak, maskarillak, ez. Eta, karo, ikusten duzu nola kontzertu batean dauden aulkiak sakabanatuta, ez? Eta igual egon behar dira, bi familiar egon behar dira metro terdira, ez? Eta gero ateratzen zara hortik eta ondoko tabernan daude kuadrillak elkarrekin mahai batean, ez? Ez dakit, bueno. Trabak eta zailtasunak iruditzen behar direla jartzen kultura. Bueno, a ver... Dirudi ikusten dela bosgailu bat eta COVID-a doala iman batekin bosgailura, ez? Dirudi edo musika, ez? Ni uste dut ere dela erreakzio normal bat, ez? Uste dut dela erreakzio normal bat, baina egia da, ari direla gertatzen, tipo injustizia moduko batzuk, ez? Eta orain dela gutxi lagun batek esaten zuen sare sozialetan egin zidan, gracias, esaten zuen, ni gotzen banaiz hegazkin batera, eta azten banai, ateratzen badu gitarra eta azten baldin banaiz jotzen, hegazkinan dagoen bieren atera behar dira, Claro, bai. Claro. Uste duzue, orain galtzen ari den hau gero konpentsatu ahalko dela, edo nola bai? Konpentsatu ez. Bilatzen dituzten alternatibekin edo galerak ez direla ez, ikuste du galerak izango, osea... Galerak badaude, badira, eta... Ez dira berreskuratuko, baina, egun bezala, nik uste dut inorez, gure gremioan behintzat. Igual beste enpresa batzuk izan dituzte, anantzia gehiago, beste maskarillak egin dituztenak, jo, kese, baina... Hori egongo litzateke... Gu sortea dugu, uste duz, daukagun enpresa filosofiarekin ez gaitu harrapatu, ez, como se dice, no nos ha cazado los dedos, no? Osea, uste dut, igual, ez dakit, bankuarekin izango bagenu hipoteka bat, osea, prestamo bat, edo egongo bagina materialarekin ordaintzeko, edo tal, edo... Baina, beti pentsatu dugu, hori, enpresa horizontal moduan izatea, langileak izan da, ez? Eta pizkanaka handitzen joatea, ez izatea mazazo de golpe, ez? Eta, orduan poliki joan garenez, ez dakit, uste dut, gure kasua izan dela bereziago. Ez gaitu hainbeste harrapatu. Azken finean bizitzen garen mundu honetan, kapitalismo mundu honetan, tortzen zaizu olako krisi bat, ez dizula usten lana egin, eta dena hori, zaude bankuarekin harrapatuta, pum, teundez. Orduan gure filosofia izan da hori, ez? Izatea guk, izatea gure materialekin pizkanaka, gure langileekin, denok batera, eta dagoenarekin aurre egitera. Ez egotea hor bankuarekin zain, eta egoera zaila da, orain, ez daukagu ez kontzerturen bat, ez ezer, orduan zaila da, ez? Baina, hor egongo gara eta nik uste duteko garela. Diotenez ez kultur arloan lan egiten duen jende asko lana galdu du, eta hori berreskuratuko da? Beharko da. Bueno, espero dugu denborarekin baietz, ez? Kontzertuak bueltatzea eta... Egoera pizka bat normalizatzen denean, ez dakigu zer gertatuko den ere virusarekin, topatuko duten bakunaren bat, ez badute topatu ja dagoeneko, ez dakite, baina bai, ez dakit pizka normalizatu behar dugula bizitzea
virusarekin, ez, zaila da, ze badaude gero hori. Beti daude kasu pila bat, ez, tokatzen zaizu lagun batek izan duela bere guraso bat edo bere lagun bat oso gaizki, eta konturatzen zara, osea, egoera dela oso larria, ez? Baina, bueno, ni uste denborarekin azkenean normalizatuko dela, eta nolabait, ez dakit, lana edo kulturaren mundu hori bueltatuko dela bere izaerara, ez? Espero dugu, ez da. Konfinamendu garaian, pixkat polemika ere egon zen, ez? Ea jendeak kontzertuak doainik ikusteko bai, baina gero ordaintzerako orduan, zalantza gehiago dituela, eta horren inguruan zer pentsatzen duzu. Osea, diozu sare sozialetan edo... Bai, hor dago jendearen iritzia. Ez asko kontzertuak eskaintzea streaming bidez eta bar, baina gero... Bai, ni uste taldeek ere bilatu behar izan dutela hor nola bia deskape bat, ez? Baina, bueno, egia da, jendea egon dela asko oparitzen, ez? Osea, diot, azkenean, talde guztiak egin behar dute propaganda lan bat, ez? Eta publizitate lan bat, azkenean bideo bat, eta ateratzea edo... Eta, bueno, ez dakit, jendea nik uste egin duela ahal izan duena momentu bakoitzean, beren mugikorrekin, grabatzen. Eta ohituta gaude, azkenean YouTuberekin, ez? Eta, bueno, interneterekin dena doainik edo gehiena, ez? Eta orduan, igual, harritzen zaitu, kontzertu bat ikusteagatik hor zure betiko pantailan, normalean klik batekin ikusten duzula, ordaindu behar dituzu 2 euro edo 10, edo, bueno, ez dakit, egon dira formatu ugari baita, egon dira adibidez formatu bat izan zela donazioa, ez? Eta bakoitzak jartzen zuen bizumetik nahi zuena, Euskal Herritik, Euskal Herrian sortua. Niri hori gustatu zitzaidan, porque, hostias, igual norbaitek ez dauka ordaintzeko, edo, hostias, ez dakit, osea... Hombre, garbi dago, gizartea gaudela oso ohituta, hartxera mugikorra, ikusi bideo bat, eta, ze bideo. Baina, orain grabatu dugu gure Platon Wi-Fi-rekin batera, Trikitinsekin zuzen bat, eta, ostras, ikusten duzu, egon bar direla hor beratxi tekniko, 5 kamara, dagoela montai handi bat. Eta gizartea ez dago ohituta jakitera zer dagoen horren atzean, ez? Eta konfinamenduan, esan duen bezala urko, bakoitzak egin du alduena, ez? Gitarzalea da zara, bakoitzak ez, baina baloratu behar dira gauzatu. Nik uste du gehiago jakiteko zer dagoen gauzen atzean, ez? Zergun zuek zertan ibili zarete lanean, aipatu duzu ez, grabatu dituzuela? Bai, lehendabizi, egon gara materiari buelta ematen, mantenimendua egiten eta dena hori, eta orain gaude proiektu honekin, Wi-Fi-rekin batera, grabatzen audiovisualak, ez? Eta, orain gauza dago nola atera produktu hori, bilatu patrozinadoreak, hor dago pizke nola eraman, ez? Hori, gauza berri bat, asmatxera, baina egin dugun lana nik uste dut nahiko txukun dagoela eta... Baloratzen ari zarete nola kaleratu, ez? Bai, ez nahi dugu publikatu hasi YouTubeen sin más, ez? Hori nahi dugu... Bai, gauza da, honen atzean dagoela kristonako lana eta jende pila baten lana, ze azkenean grabaketa bakoitzean elkartzen gara, kamera realizadorea, 3 operadore, bideorako 4 pertsona, soinu teknikaria, argi teknikaria, pantalla teknikaria, ere, proiektatzen dugu pantalla LED batean, osea, 7, 10 pertsona lanean, osea, egoten gara, bai, orduan hori nola, ateratzen diren gastu horiei aurre egiteko, ikusten dugu, bidea izan daitekeela, edo alde batetik babesletxa eskuratzea, edo, beste alde batetik, igual taldea interesatuta baldin badago, taldea ordaintzea. Bai, berez, geneukagun hori pentsatuta duela igual denbora gehiago, taldeei hori, enbede bideoklip bat igual edo bakarrik musika grabatzea, ez diska bat, zuzeneko bat horrela pizka prestatua,
horako zerbait entre medias, no? En vez zuzen eta diskaren arteko zerbait, ez? Zaila izan daiteke, ez? Ere hori, jendea ez badago ohituratuta ordaintzera horregatik, orain Claro. batean. Ja, claro. Baita ere ikusten dugu bide bat eta dela posible, baina gu nahi duguna da jendea kalera ateratzea, kontzertuak kalean egotea eta hori. Bai. Ez nahi dugu gure filosofian ez da sartzen, jendea bere etxean gelditzea sofan eta ikustea. Osea, gu nahi dugu jendea ateratzea eta bueltatzea zegoenea. Baina, bueno, ere dago ozio hori eta, bueno, a ber. Orain pixkanaka, ez, kontzertuak egiten hasi direla, nolabait, agian, aforoaren kontuak eta ez du egiten pixka bat esklusiboago ez da? Ja, Bai. jo, pues, hostia, galdera ona, bai. Jende gutxiagorekin, bai, esklusiboagoa izango dira, baina ere joan adibidez, ez dakit, postotenera, eta 1000 pertsona sartzen diren leku batean, 200 egotea, ustutaz, bueno, hasiera batean, ez dakit fase 2 zen olako zerbait. Ere izango da pixka bat hotza, hain jende gutxi, eta, bueno, gainera, kasi ezinezkoa dela, diru kontuetatik ez direlako kontuak ateratzen, jende gutxia... Bai, ni uste du gehien bat hori, antolatzaileek, osea, ez dute, osea, orain ari da antolatzen instituzionalki, udaletxetatik, gobernutik, kultura, ere ez da osea, ekonomikoki ez da rentablea nik uste, ez? Eta gainera daude traba pila bat antolatzeko, orain daude oso zorrotz, ez? Hori, medida higieniko segurtasunekin eta hori, eta... Jo, beste egunean orain etortzen zaikazu bat, gauden sarreran, ez, Gaiaz kontzertuan, eta hori, 400 aurki, ez jarrita, eta sartu zen tipa bat, zeri naiteke lurrean, ez, dela jardin batzu. Ezin da. Jarri ditugu 400 aurki, metro eta erdiko distantziarekin, ezin da. Eta holako gauzak, esatea jendeari ezin dela eseri, belarretan eta hori, da gauza raroak, ez? Etorri zen gainera bere mantarekin, ez? Bere mantare hori da. Con el chiringuito... Eta esatea gauza, ezin zara eseri belarretan, digo, ¿quién soy yo para decir eso, no? Baina hola dira gauzak, ez? 400 aurki, metro eta erdiko distantzia. Azken finean behar du pixka denok, ez? Denon parte Hori da, bai. Batez ere, hor gaudenen jendea lan egiten, nahiko zaila da guretzat, holako gauzak egitea eta horrela lan egitea, etortzea jendea eta kontradiga, no? Es que yo no me creo lo del COVID tampoco, claro. Zaila da, no? Orain udari begira espero duzue pixka bat gauza animatzen joatea? Espektatibak dira nahiko txarrak, sektorearentzat. Gainera asunto honekin, atera dira sindikato eta hori teknikarien kolektibo berriak, bai Nafarroan eta baita Euskadin ere. Eta, bueno, osea, lanean gogor, teknikarien hori, ez, egoera zaintzeko, ez, aldarrikatzeko zein den egoera, eta azken finean ere ez dakit. Osea, beti ikusten da artista, ez, ikusi behar da, azkenean, ez la cara visible. Baina beti atzean dago jenden mordo bat lanean, eta inoiz ez da ikusten, eta horrela da, osea, azkenean, eta, bueno, atera diren asoziazio eta sindikato hauek, txapo, txapoz daude egiten kristonako lana. Agian ez da ikusten egiten den lana, baina gero faltatzen zareten momentuan hor... Claro. Jode, zuk ezagutzen duzu pertsona bat, ez lan egiten duzu bat, teknikaria naiz. Teknikaria, zer da hori, que egiten duzu, kontzertuetan badago norbait, dena ondo joateko, jendeak kasi ez da, jende asko ez da ez dagoela hori. Orduan gako izan balitzateke konturatzea ez, berandu baino lehen agian. Bai, hombre, momentu hau da ere aldarrikatzeko hori, ez, hemen gaudela, osea, bai, gure lana erori dela, eta orain gaudela itxoiten gurentzako el estado de alarma ez da pasa. Jarraitzen du hori, bai. Osea, guretzako
eta, bueno, osea, lurren lanean dagoen jendearentzako ere, osea, etxean daude. Ez dago lanik, orduan hori, bueno, esperantzarekin, a ber... Jode, gainera, eske hori, ja genukagun abuztuan kontzertu hori, eta hori zaigu, justo atxo, deitu ziguten azkenan ez zela egin behar, jendearen presioagatik, porque, osea, iruditxe zain normala, baina ere, hostias, eske ja ez dagoela lege bat, da jendea, tio, sabes? Bai, ikusi dugu ere nola jendea... Ez da bakarrik legea edo... Ikusi dugu ere nola jendea balkoietatik egin duen... Hori da, eske da berdina, baina kulturarekin kasu honetan. Osea, norzarazuk esateko ezetz, esaten badizu tekniko bat, sanitate tekniko bat, modu honetan egin aldaitekela akatsik gabe, ez? Norzarazuk esateko ezetz. Bueno, hori ikusten duzu ere jendeak duen boterea, ez? Osea... Bai, beti aldarrikatu izan dugu eta gira. Karo, baina, bueno, kasu honetan nik ez dut aldarrikapen hori nolabait, bueno... Babesten noski, karo. Eta zen izango litzateke zuen eskakizun nagusia edo momentu honetan? Asko. Eskakizun, gizarteari edo instituzio... Nik uste dut gauzak egin aldirela, musika jarraitu aldela egon plazetan, baina berai neurriekin eta dena hori, gauzak egin aldira, eta kontuan edukitza pizket kultura eta musika, ez? Zati dirudi jendeari, gizarteari, astu zaiola ez daula alarma, juten albada garagardo bat hartzera, eta ja. Eta bere familiak eta lagunekin hartu albada, ja. Baina, karo, horratxean dago gizarte handi bat, musika, kultura, eta dirudi ez dela garrantzitsua. Eta orduna guzti dut aldarrekatu behar dela hori. Ere jendeak bilatzea ere informazio iturri pizkat fidagarriak, ez? Askotan telebista saio batean gaude, baina telebista mota pila daude, eta ni uste telebistak ere erabili du hori beldur sartze hori, pizka bat ere gizartea kontrolatzeko eta osasun, ospitaleak eta ez kolapsatzeko, sartu dute beldur hori, baina ni uste askotan jendea dagoela alarmismo gehiegirekin, eta nire aholkua izango zen, ez dakit nolabait jendeak ere bilatzea informazio iturri kontrastatzeko, eta ez hitz egiten genuen lehen hondartzen asuntoa, eta segituan ateratzen hondartzan nola esen usten pasatzen jendea hondartzara, eta gero esan dugu guk egon garela, eta bueno, ez dela inbesterako, baina telebistaren irudia izan da hori ja, ez dakit Antena 3-en edo betikoa. Azken finean nik uste dut birusa hor dagoela, eta izan bar zaio errespetua eta denok jarri behar dugu gure partetik, baina beldurra ez, eta sartzen ari digutena medio gehiene, gaur ikusi dut egunkari baten portada, eta 23 nuevos contagiados, 23, eta tuteran, eta 28 contagiados en portada, nire ustez da, sobrada bat, egon den sensazionalismoa, eta jendeak beldurra ez izatea. Errespetua bai, baina beldurra ez, bizi bagara beldurrarekin, tio. Bai. Gauzak ongi egin daitezke, Bai. Kontu zibilita, baina egin daitezke. Hori da. Eta ez gara konturatu konfinamenduan kulturaren garrantzia, Hori... baliatu dugu, ez? Bai, ni usteu baietz. Eta orain, orain nola dago garagardoa eta elkartu gaitezke lagunekin, ja... Hori da gure kultura, ez? Hori da gure kultura. Kaina bat. Kaina bat, parrillada batzu, y ya está, la peña ahí fuera, ¿no? Orduan, bai. Ezakit bukatzeko zerbait gehiago gehitu nahiko zen dukete? Animatu jendea, ez dakit, pizka bat egoera normaltasun batera bueltatzera, ez?
eta ez dakit zer gehiago. Bai. Eta urte arraro izango dela, baina hurrengo urtean hor egon bar gara, gogo askokin, eta indartsuago, eta gu prest gaude, bueltatzeko, Egurra gauden emateko. bezala. Nafarroa berriz hori bidaiatzeko, ez? Behar dugu rock and roll ateratzeko pizka bat, ahi toda esta puta mierda, tío. Bueno, eskerrik asko etortzeagatik kontatzera zein den. Zuei. Eta ja hobetzen den, espero guaiet. Bai, Bai. toka. Esker mila zuei, baita Eskerrik asko. gurekin kontatxagatik. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Orain gurekin David reparaz dugu. Kaixo, David, zer moduz? Kaixo, mire esker nire konbidatzeagatik. Eskerrik asko zuri etortzeagatik. Zuk ziman egiten duzu lan, ezta? Txertoen garapenean. Eta zuri suposatzen dut, zuei lan egiten duzuenei COVID-19ak nolabait eragin handia izan duela zuengan, ez? Hori da, bai. Ze azken finean, lehen egiten genuen lan minbizi txertoak garatzen, eta orain pixka bat aldatu dugu, eta COVID-aren txertoa garatzen ari gara baita. Eta hori, eguneroko lanean ez digu gauza asko aldatu, azken finean immunologia laborategi bat gara, eta erabiltzen ditugun tresnak, materiala, eta egiten ditugun jarduerak nahiko antzekoak dira. Orduan, alde horretik ez da asko aldatu, baina hori, gure helburua bai aldatutela guztiz, ezta? Batean sartu da, ez, COVID-19a. Hori, lehen gure helburua zen, minbizi gaixoei txerto bat ematea, eta orain gaixotasun bat, pandemia bat gelditzea, ezta? Baina asko aldatu dena da lagin klinikoen manipulazioa. Ze, beti segurtasun neurriak oso handiak izan dira, oso zorrotzak, baina orain are zorrotzagoak. Ze, noski, lagin kliniko horiek oso infekziosoak dira, hori, eta oso arriskutsuak. Orduan, gela oso bat egokitu behar izan dugu, haiekin lan egin alizateko, bata deseetxableak erabili, eskularru bikoitza, eta hori, segurtasun neurriak zorrotzak ziren, baina askoz gehiago zorroztu dira. Eta hori, virusak ies ez egiteko. Suposatzen dut zuei ere batean harrapatuko zizuela, ez? Bai, hori, ez genuen espero, guri hau esaten diguzu, hori ezakit, urtarrilean, eta ez genuen sinetxeko, ezta. Eta hori gaineran, eske minbizian lan egiten genuen, eta orain, batean, virus baten aurka gabiltza, orduan, hori. Eta superazkar moldatu behar izan duzu, ez, guztia? Bai, hori, eta... egia esan, hori, eguneroko lana asko ez dugu moldatu, ze hori, immunologia laborategi bat izaten jarraitzen dugu, baina hori, gauza puntual batzutaz aparte, hori, laginen manipulazioa eta hori, asko ez da aldatu, maskaria aparte eta hori. Eta adibidez, konfinamenduan zuek nola funtzionatu duzue? Nola jendea ez, asko etxetik egon den, edo ez zuten lanean jarraitu, zuek zuen hain garrantzitsua izan da, ez? Bai, lanean jarraitu dugu, normal ez, noski, baina, kostatu egin zitzaigun, ze oso ondo antolatu behar ginen, ordutegiak oso ondo finkatuak egon behar ziren, gure hartan ez elkartzeko, ez gurutzatzeko, ez da, guk ez ikusteko, eta, hori, bilira guztiak online egin behar ziren, gainera, ohituta gaude, lana beti taldean egitera, ez da, orduan, arazoren bat baduzu edo hori, zure lankide batek lagundu aldizu, baina eske oraingoan bakarrik joan behar ginen laborategira. Orduan, edozein arazo zu konpondu behar duzu, eta horrek
lana moteldu zuen. Eta hori, gainera ere bilerak ez da gauza bera zuzenean egitea edo online egitea. Eta lan karga adibidez, batean biderkatu zen, ala mantendu duzu? Bai, azken finean hori, ez dugu minbizia alde batera utzi eta bi gauzekin batera gabiltza. Orduan, lan gehiago daukagu, baina hori gustoz hartzen dugu. Gure lana gustoko dugu eta uste dugu egiten duguna garrantzitsua dela eta gizarteak hori eskertzen duela. Eskertzen duela, bai. Eta nolakoa da txerto baten garapena lortzeko prozesua? Bueno, zientzian guztia bezala oso luzea esango nuke nik, eta lan asko behar du, ezta? Asko ikasi behar duzu etxean, gero hori denbora asko eman behar duzu laborategian, xaguak ziztatzen edo zelulak ikusten, jarduera guztiak, hori luzea egiten da. Eta nola antolatzen zarete adibidez zuek ziman lan egiteko orduan? Orain beti bezala, maskarilla alde batera utziz, egia esan, berriro voltatu gara lan normalera, bilerak ezin ditugu egin, baina taldean ari gara lanean, beti bezala, orduan oso ondo. Bakoitzak jartzen du bere granito de arena, eta guztien artean laguntzen gara, baina hori, konfinamenduan antolatu behar ginen, elkar ez gurutzatzeko, eta horrek lana moteltzen zuen, eta guztia zailtzen zuen. Aipatu duzu txerto bat garatzeko prozesua luzea dela, ez? Eta noizko uste duzu egongo dela COVID-19aren txertoa? Egoera honetan egongo ez bagina, nik esango nizuke urte asko beharko zirela, 5 urte edo gehiago beharko ziren. Baina, gauden egoerarekin oso larria dela eta gizarte guztia dagoela hori txerto honen esperoan, eta gainera herrialdeen artean sortu da lehiaketa izugarri bat txertoa garatzeko. Nik uste dut agian urrengo urtean izango dugula edo agian gutxiago kaleratu daitekela txertoren bat. Ez dakit eraginkorrena izango den, baina zerbait lortuko da. Eta uste duzu, aipatu duzun herrialdeen arteko lehia hau, nork lortuko duen lehenago txertoa, onuragarria dela? Galdera honen erantzuna ez da erraza. Nik uste dut onuragarria eta txarra ere izan daitekela. Ona izan alda, ze lehiaketa honek eragin dezakena da txertoa azkarrago kaleratzea, azkarrago garatzea. Baina gero alde txar bat dauka dena agian ateratzen den txertoa ez dela eraginkorrena. Eta batez ere herrialdeen arteko lehiaketak eta botika industriaren arteko lehiaketak egiten du askotan diru asko, baliabide asko alferrik galtzea. Ez da lehiaketa batean bazaude ez dituzu zure datuak edo informazioa partekatzen, eta agian lan bikoitza egiten ari zarete. Orduan uste dut baliabide eta diru asko alferrik galdu daitekela lehiaketa honekin. Eta gaineran bizigaren sisteman sustatzen duela lehiaketa, uste dut agian hori ez dela eraginkorrena. Orduan agian elkarlanean arituz gero eraginkorragoa izango litzateke. Nik uste dut baiez, baina azken finean elkarlanean bazaude ere ez dago hainbeste presio, orduan agian motelago aterako zen txertoa, baina eraginkorragoa izango zen. Ez dakit, balantza pixka bat, behar da, uste dut nik. Eta zer dabe, motelago baina eraginkorragoa, ala azkar eta agian ez zain? Ez dakit zer esan, ze biziari garen egoera oso larria da. Orduan uste dut agian, egoera honetan, azkar ateratzea txertoa oso garrantzitsua dela. Agian ez da eraginkorrena, baina denbora bat irabazi dezakegu txerto eraginkor bat ateratzeko. Eta nik uste dut ez dagoela txerto bakar bat egongo, txerto asko egongo dira, eta agian 2 urte barru edo urte bat barru jartzen duguna, ez da berdina izango 10 urte barru jarriko dugunarekin konparatuz edo hori. Gainera, azpimarratu nahiko nuke, txertoa dagoeneko existitzen dela. Bai, hautagai asko daude, taietatik bat izango da ziur asko zuzena eta eraginkorra. Probatzen bezala da hori, baina eske fase guztiak eramatea, fase kliniko guztiak eramatea,
denbora asko suposatzen du, eta azkenean oraindik ez dakigu zein den. Baina nik uste dut, txertoa dagoeneko existitzen dela, garatuta dagoela, eta hori, soilik falta zaigu, jakita hautagai guztietatik zein den egokiena. Eta txerto bat garatzeko orduan, zein izan daiteke aurkitzen duzun horrela zailtasun handiena? Batez ere denbora eta dirua, ezta? Ze erabiltzen dugun materiala ez da bat ere merkea. Gainera, pertsona asko lagan egin behar dute honetarako, eta hori denbora izugarria, ze fase kliniko asko daude, hori segurtasuna bermatu behar duzu, ikusi behar duzu ere txertoak ea ematen dizun babesa iraunkorra den, ez da, eta hori gauza asko ikusi behar dira aldi berean eta lan ugari dago. Eta uste duzu momentu honetan baliabide nahikoa ari direla bideratzen COVID-19 txertoa bilatzen? Bai. Bueno, nik uste dut baietz. Gainera, hori sortu den lehiaketa honekin, lehen hitz egin duguna, herrialde guztiak, praktikoki, hori herrialde guztiak daude txerto baten bila eta industria farmazeutikoa ere bertan dabil. Orduan uste dut baliabide asko daudela. Hori bai, uste dut alferrik galduko direla asko, ze hori ez da informazioa partekatzen azken finean, eta hori ez da ona. Eta agian, gizarteak ez dakiz ze pentsatuko duen, baina agian pentsatzen du hori baliabide nahiko ez direla bideratu oraindik, ze txertoa ez da atera, ez da? Baina hori, azpimarratu nahiko nuke txerto bat garatzea ez dela batere erreza eta denbora asko behar dela hori, txerto eraginkor bat eta seguru bat lortzeko. Orduan, Zuk agian nabaritzen duzu presio hori, ez? Bai, gizarte guztiak, edo lagunek esaten dizute eta noiz aterako da txerto bat eta zergatik ez da oraindik atera, ze diru asko jarri dute eta ja hilabete asko pasa dira, baina eske normalean txerto bat ateratzea eske urte askoren, Bai, ez dugu ezagutzen, ez? Agian jendeak prozesua eta pentsatzen dugu... Hori, ez du ezagutzen, eta uste dute agian bizpairu astetan edo hilabetetan atera daitekela, baina hori normalean urte asko behar dira. Eta oraingoan, bizi garen pandemian, aterako den txertoa izango da denbora rekorrean. Ze uste dut rekorra oraintxe bertan dagoela 4 urtetan edo ezakit. Baina hori, txerto hau denbora rekorrean aterako da. Urte bat alabidez, aipatu duzunaren... Edo agian gutxago ezakigu, baina... Eta uste duzu agian, batean hainbeste zentratzea COVID-19an bigarren plano batean uzten dituela beste gaixotasunak? Bai, zoritxarrez bai. Ze, gu adibidez, minbizi laborategi bat gara eta ez dugu hori ahaztu, gogoan daukagu, gogoratzen gara nondik zen eta oraindik ere horretan lanean gaude. Baina hori, ulertzen dugu gure laborategien baita biziari garen egoera oso larria dela, orduan denbora asko ere jartzen dugu txerto horren bila. Baina oraindik ere lanean gaude minbiziarekin eta ez dugu alde batera utzi, baina posible da etorkizun batean hori, diru laguntzak jaistea beste ikerketa batzuetarako, eta, espero dugu minbizian asko ez moztea gure presupuestoa, baina ez dakigu zer gertatuko. Bai, ez ahaztea ez, ere beste gaixotasunak eta beste ikerketak ere egin behar direla. Hori da. Eta esan duzu, jendeak agian ez duela oso ongi ezagutzen zuen lana, baina baloratua sentitzen zara, adibidez. Uste duzu baloratzen dutela egiten duzuna, ala agian esaten dute, oraindik ez dute txertoa atera, ez dira ez zertan ari? Nik esango nuke paperaren gainean baloratzen dutela jendeak. Ze hori esaten dute azure lana oso garrantzitsua da, ez da, eskerrik asko, ez da, horrelakoak, baina gero hori ez da isladatzen eguneroko lanan. Ze oraindik zientzialariek, gutxienez herrialde honetan, ez egonkortasun laborala eguneroko gogia da, guretzat, eta hori, ditugun ordutegi kriminalak eta alakoekin, hori, uste dut ez dela balio hori gero eguneroko egunean, hori, isladatzen. Agian emaitza ez, baloratzen da, baina gero hor dagoen lan guztia eta prozesua ez hainbeste. Hori da, eta pertsonak. Hori, baina agian guzti honen errua ere zientzialerek daukagu pixka bat. Ze, nire irakasle bat beti esan ohi zuen lez, la ciencia que no se cuenta, no cuenta. Orduan, zientzialariek dugun ohitura txar bat da, beste zientzialari batzuekin hitz egiten dugula, baina gero gizartearekin ez dugu hitz egiten. Orduan,
hori, kalean dauden pertsonek edo hori gizarteak ez daki zertan ari gabiltzan eta egiten dugun lanaren garrantziaz. Agian ez dakite hori, eta hori agian gure errua izan daiteke, hori ez dugulako gure lana gizarte eratzen, ez dugu hitz egiten. Eta uste duzu egoera honek, pandemia honek, inflexio puntu bat suposatu duela? Bueno, batzutan baietz uste dut, baina beste batzutan ez ez. Ze, ikusten dut jendea kalean nahiko kontzientziatuta dagoela, maskarilla eramaten du, garbitasun neurriak errespetatzen ditu eta gobernuak diru laguntza asko eman ditu, baina gero beste egun batzuetan goizean altxatzen naizenean pentsatzen dut. Eske hau ez da gero isladatuko eta bizpahiru urtetan segurazki jendeak ahaztu egingo du gertatu zena hori 2020an, ezta? Eta gainera ja ikusten da jende askok ahaztu duela orain dela 3 hilabete 1000 pertsona hiltzen zirela egunero edo gutxienez hori nabaritzen dut nik ezakit. Eta uste duzu behin txertoa eskuratuta benetan itzuliko garela lehen ezagutzen genuen normalitate horretara? Bueno, txertoa eraginkorra bada, nik uste dut baietz, itzuliko garela. Baina hori, denbora asko behar da, diru asko investitu behar da hori lortzeko eta ezakit noiz lortuko den. Uste dut denbora gutxian lortuko dela eta hala espero dut baita, baina hori, nik espero dut baietz. Ez duzu uste agian ohituratuko garela orain bizi garen moduan bezala bizitzera? Nik uste dut ez, baina hori, ohitura batzuk ez ahaztea ona izango litzateke. Hori, zientziaren garrantziaz, osasunaren garrantziaz, nola osasuna ez badaukagu ez dugu ezer, ez du ezer inporta, ekonomiak ez du inporta osasuna ez badugu. Espero dut gauza horiek ez ahaztea honekin. Eta uste duzu hori bide hortatik doala? Asomatzen duzu agian batzuek? Batzuk ahaztu dute, baina espero dut, urte batzuk por lo menos irautea hori, baina ez dakit gero etorkizun luzean geratuko den gure pentsamoldean, ez dakit. Ze azkenean ez da bizitzen dugun lehenengo pandemia, gu bai, baina gizakia ez da bizitzen duen lehenengo pandemia. 1918an izan genuen, ez da, azkenekoa, gogorrena gutxienez. Eta, ematen du ez genuela ezer ikasi, egora horretaz. Baina, orain herrialdeek uste dut ikasi egin dutela nola jokatu behar dugun pandemia baten aurrean, eta espero dut hurrengoa etortzen denean prest egoteko, erantzun azkarragoa emateko, eta ze globalizazioarekin nik uste dut ez dela azkenekoa izango. Espero dut azkenekoa izatea, baina uste dut ez dela azkenekoa izango. Eta esaten duzunean beste pandemia bat izango dugula, esan nahi duzu beste virus bat, ala rebrote eta zari zara? Beste virus batekin. Rebroteak egongo dira, baina nik uste dut etorkizun batean izango ditugula beste virus ezberdin batzuk. Ze azken finean aldaketa klimatikoarekin eta globalizazioarekin gaur Txinan gertatzen den edo zer, azkenean guri ere eragiten digu, ezta? Ze gaur hemen zaude, baina bihar Hong Kongen egon alzara. Orduan, zientzialariek beti izango dute hori erronkaren bat, izango duzue? Hori da. Ez dakit, bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenukeen edo mezuren bat bidali? Uzten badirazu, gustatuko litzaidake Murchante se mueve contra el cáncer mugimenduari eskertzea ematen diguten diru guztiarengatik, ze urtero biltzen dute dirua gure emateko, aurrera eraman ahal izateko minbiziaren ikerketa hauek, ezta? Eta urte honetan, Covidak erraza ez du jarri, eta hala eta guztiz ere horri ibili dira dirua biltzeko, gure emateko eta minbiziaren ikerketa aurrera eraman ahal izateko. Eta azpimarratu nahi dut, Covidarekin gauden arren, ez dugula minbizia ahaztu eta Murchanteri eskerrak eman nahi diogu ematen diguten diru guzti honengatik. Orduan herritarrek ere ez aportatu dezaketela eta iniziatiba hori da, eta ikusi alduzunez, eske pandemia bat dago oraintxe bertan, mundu guztian, ezta? Eta pandemia honek ez ditu gelditu, hala eta guztiz ere egon dira bertan dirua biltzen, eta minbizirako, ez pandemiarako. Baloratzeko modukoa. Hori da, eta gainera nik ere
gustatuko litzaidake zuei eskerrak ematea, ni gonbidatzeagatik eta denbora tarte hau uzteagatik, hori zientzialarien egoera ikusteko eta pixkat hitz egiteko zientziari buruz. Mila esker zuri David etortzeagatik. Mila esker. Plazer bat. Hurrengora arte. Hurrengora arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, Kai Nakairen azkeneko bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker, hori egoteagatik eta bihar arte. Zergaitik hurbiltzen zea destiro horrekin begietan, muturretan hainke egingo zodanean. Zergaitik enbesti zoziuri zer dien gatzu zurtzean, zergaitik etxoingo geun nahi badeuta. Gorputzak iribitzen laikarra papampan, zeure pozoia danez koxo-koxo jantzan, apurka-apurka jaiki hasikoraka, zeure suaren garra hori bai korputzarra. Gorputzak iribitzen laikarra papam-pam, zeure pozoia danez koxo-koxo jantzan, apurka-apurka jaiki hasikoraka, zeure suaren